Maizu, zure izenean deaburua botatzen eban bat ikusi dugu, eta galeraso egin deutzagu gure taldekoa esan eta. Horixe dinotzo Joanek Jesusi. Kulturaretan deabruak usatzea, sufrimentua kentzea zan, kalte egiten eban guztia kentzea zan. Eta honegiten ebilenari, honegiten jarraitzea, debakatze hori, galerasote hori, horren arrazoia, eurekin ezebilerako, euren taldekoa esalako. Jesusen ikaslea badirudi, pertsonak osatuta ikustea baino, taldearen prestigioa gehiago maite ebela. Jesusek ikaslea emoten dutzen erantzuna adierazgarria da, eurentzat eta guretzat ere. Honegiten dabilenari ez galeraso honegiten. Gurea izan edo ez izan. Honegiten dabilena geurea da. Lehenengo irakurgaian, ikusi dugu, Josuek, han taldetik aparte bi profeta egiten dabiz. Eta Josue dinotzo Moisesi, zu galazo egiezu horrei profeta izaten, eta Moisesek ere dinotzo, hobe, herri osoa profeta balitz. Hau betidanik egonda, geureak ez badira, geure taldean ez badago, badirudi, ezer honik inok ezileikela egin. Gaur egun ere, geuk ere, saritan begiratzen duguna ez, zer dino, edo zer egiten dau, ez. Nok dino, eta nok egiten dau hori. Horren arabera, gauzak ondo eginda edo ondo esan da dagoz. Nirea badira, nire taldekoa badira, horrek ondo egiten dabe. Eta Eliza mailan ere pasatzen jaku. Ari honetatik Aita Santu Frantziskok Elizan sinodoa jarri nahi dau martxan, edo jarri dau martxan. Guztioi egiten jaku gonbidapena hor sinodo horretan parte hartzera. Sinodo zer esan gure dau? Alkarrekin bidea egin. Alkarrekin bidea egin. Eta Elizan ere alkarrekin egin behar dugu bidea. Danok egin behar dugu bidea. Elizan eritxi ezbardineko pertsona dagoz. Egin behar ezbardineko pertsona dagoz. Baina danok txalupa berean goaz. Eta guztioi patroi berari jarraituz, Jesus da patroi bakarra, guri dagokiguna da arraunean batera egitea. Batera, bakoitza bere almenakin. Inor kanpoan itxibarik. Bakoitzak aldaben neurrian. Eta danok, hori mundu zuzenago eta anaikorrago baten itxasertzera heltzeko asmotan. Ze horixe da, Elizaren egin behar nagusia. Eta horretara gonbidatzen gaitu Frantzisko Aita Santuak. Eta gonbidatzen gaitu gainera kristau alkarte osoari, ez bakarrik gotzainei. Kristau alkarte osoa. Danongan dago Espiritu Santua. Guztiongana isuria izan da Espiritu Santua. Ez bakarrik Aita Santu gotzain eta abadeen gana. Guztiongana. Horregaitik, dano daukagu zer esan eta zer egin Eliza honetan. Eta horixe da, gure Aita Santua nahi dauana. Elizan alkarrekin bidea egitea. Horretan ikasi egin behar dugu. Danok parte hartuaz, danok zer esan eta zer egin, horretaz jabetuz. Ondo legoke baita ere sinodoa esan dugu Elizan, beste arlo batzuetan ere ondo legoke sinodoa egitea. Politikarien artean ezken baten euren bete beharra, herri eta mundu zuzenago bat, eta baketzuago bat egitea da. Euren artean ere batzuetan bakoitza bere aldeti doa. Eta geureak ez badira, inok ez dago ezer honik egiten. Entzun dutzazu inoiz alderdi politiko bateko norbaiti beste alderdiko politiko batekoak egindaben honik? Dinot, maila horretan ere ondo legoke sinodoa egitea, alkarrekin bidea egitea, mundu, herri, gizarte, zuzenago eta baketzuago bat egiteko.
Beste maila batzuetan bai, bakoitza pentsatu beharko genduke, geure familietan eta geure herri bizitzan, alkarrekin egin behar da. Zertara etorri gara mundura? Alkarrekin bizi izatera. Alkarrekin bizi izatera etorri gara. Eta hoxe da gu daukagun bete beharra. Alkarrekin bidea egiten ikasi behar dugu, ereitzi ezbardinak, batuz, batera jokatuz. Esan dugunez, Jainkoaren espiritua guztiongan dago. Guregan eta gureak ez direnengan bebai. Gulez pentsatzen da benengan eta gulez pentsatzen ez da benengan be Jainkoaren espiritua badago. Fededunengan eta fededun ez diranengan be Jainkoaren espiritua badago. Guztiengan. Eta gure taldekoak, Jesusen taldekoak, fededun izan edo ez izan, honegiten daben guztia dira. Mundu zuzenago eta baketzuago baten alde lan egiten daben guztia dira. Gaiztakeriaren aurka jokatzen daben guztia dira. Ekiturtearen hasieran gagoz, pastoral ekiturtearen hasieran, eta Karitasek udazkeneko kanpaina gaur ospatzen dau. Eta baita ere gaur ospatzen dugu etorkin eta errefuxiatuen munduko eguna. Karitasek gonbidatzen gaitu, alegin guztiak egin daiguzala, behartzuena kontutan eukirik, gizarte barri bat eraikitzen. Guztiek tokia izan dagien gizarte eta mundu barri bat egiten. Inor kanpoan itxibarik. Lehenengo evangelioan Jesusen momentu baten eskandaluari buruz hitz egin dau. Eskandalua. Eskandalua, gaur benetan eskandalua da, gozetik eta gerratik iez datozen etorkin eta refuxiatuei itxasoan itoten iztea. Hori da benetako eskandalua. Eta hoxe ebitatzeko eskatzen deusku. Eskandalua da gaur bizigarean oparotasun honetan jentea gozez hilten egotea. Hori da benetako eskandalua. Entzun dozu lehenengo bigarren irakurgaian Santiago esan deuskuna. Zuok aberatzok negar eta garrasi egingo dozue. Eta baita ere bertan esan deusku, aberatza dira alboan pobreak dauki esanak. Horregaitik guri ere gonbidapen hau egiten deusku. Gure munduko miseria eta ezbeharren aurrean geuk aldoguna egitea, Eliza moduan aldoguna egitea. Eta Eliza bera bakarrik ez, beste erakunde, fededun izan edo ez izan guztiekin batera, beste erabateko mundu bat eraikitzea. Eta gaur badinot, errefuxiatuen eta etorkinen eguna danez, arlo honetan egin daigula, egin aldugun guztia, mundu zuzenago eta nahiko horrago baten horrek errefuxiatu horrik ere aurkitu daitezan.